Kaixo! Kaixo! Bueno, gu norgea. Joan, Eta Ane, eta gure pertsoneak dira. Leire eta Nerea Malen. Hori da. Eta, bueno, etorri gea, 6. kapitulua komentatzea. Beraz... Etorri gurekin? Etorri? Kapitulo honetan ze gertatzen da. Jo, kriston lioa, Pilo bat gauza, osea, izan da. Ez que nik uste kapituloak bakoitza doala gehiago aumentatzen, osea, dazka gauza gehiago. Hori da, konflikto pilo bat. Eta hemen justo salbatze zuzuk Lili. Lili, eman mugikorra! Zerraiten duzu hemen? Mugikorra emateko! Lili, ondo zaude? Bai, Lorearekin gelditu naiz parkean, badakizue. Zer gertatzen da? Ni goatzen naiz, sekuentzario grabatzekoan, gaur neon Jose Ramon eta Alvarokin. Izan zen, pixkat hola raro, zatik beti grabatzen nuen edo etxean, edo eskolan, edo kalean, eta gero junginen beste toki batera ez genuen azaltzen. Osea, kalean, eta goatzen naiz, kostatu zitzaiguela bastante hori grabatzea, zatik junberen un korrika, ez, kotxetik eta korrika beratzetik. Eta kasi argia, ez dakiz. Ja, eske erresa ematen du baino, batzuk dira, zazki batzuk, sekuentzia batzuk, kostatutze pilo. Eta goatzen naiz, bazodela batzuk, sekuentzia batzuk, osea, igual motx-motxak, igual enula ez da hitzeiten. Osea, super simple eta... Zaienak. Bai, eske hori puerta da. Bai, eta como jo, ez dut ezer esan behar. Egia da, osea, igual artituzenak gidoiak esatezua, izango da super zaila eta gero itezu lehenengoan, eta gero sekuentzia errexenak, eta ratezu hor 10 siglo, eta zein zaizu zaiena, horrebatzerak orduan. Ez dakit, nik uste Malen pertsonaia ni bezala sentitzea, Osea, empatizatzea, zure pertsonaiarekin. Hoi da. Sekuentzia batzutan erresa intzait, adibidez, alaia denean, edo ez, eta asko, ni bezala. Baina, gero igual, nota txarrakatzen duen, eta hola hor poz-pozik. Karo, edo gaiztoa izatea, ez? Hoi da, pixkat, enbidiak eintazak ez, nire naiz hola. Lorearekin ari naiz lagun bat. Lagun bat? Bai, TikTokekoa. Espezie babestei buruzko kontu bat dauka. Super aspergarriaren itxura dauka. Zuretzat bai, baina niretzat guaia da. Beraita albaitaria da, eta pila bat daki animaliez. Ba, nik ere lagun berria daukat. Bai, zein. Maitane, super jatorra da. Eta nire gauza berdinak interesatzen zaizkio. Eta gero, klaro, igual jendea esan ditzu, ai, Malen ezakize. Baina azkenean, osea, nire naiz Malen, nire naiz Joan, eta... Ez que jendeak ez du ez berdintzen. Uste dute zehala Malen, eta... Eta nik, osea, nahi berdintzai deitzea Malen, baina azkenean, gero, grabatzeko orduan, konturatzen naiz, badula ere zaitasuna. Baina hori guai dago, bai. Azkenean, nire kasuan nahi ez Leire eta Ane oso antzekoa geha. Orduan, ez dakazu zaitasun hori. Zuk igual gehiago ikasi ezu. Ez berdinagoa geha, eta aldo izan zaila, minon hor oso divertigarria. Azkenean da, mira, esatu maiazu nire pertsonaia dela hola, gaiztua, zakize, olatz bezala beti dagoela kontran edo negarrez. Edo triste edo. Baina, da una... Feliciana. Osea, gainago bere munduan, anea noa, ez dit inork esaten zer egin, ingoaz nahi dutela. Eta lare pixka triste dagoenean, ezin nolako Lilirekin egon, eta hola, pena maten du, baina esan nahi ezakit. Apa, etxera zoaz? Bai. Arratsaldean Aitonarekin zoaz baratzera? Ez, Aitona kafaria daukatxokoan. Eta ni internetatik ibiliko naiz. Zu? Gurasoi lagunduko die tabernan. Bueno, agur. Agur. Aurreko kapitulan olatz. Bai. Negarrez hasi zen, ezakize, eta hori igual, azkenan zuk ere sentitzen duzu, ez? Hori egiten duzunean. Hori egia, batzutan... Eta nik Malenekin, pues, estoy feliz, osea. Ez da gutze duzu pertsonai bat Malenen antzekotasuna dakana, edo erreferentzia baren bat hartu duzu pertsona batean? Igual ez dakit, nago edo zinekin izketan lagun batekin edo, eta igual lagun batekin du zerbait Malen bezala eta bira. Esatezu bitu Malen. Bai, eta lagun bat dela pixka bat dola, en plan, happy flower, osea, eta venga... Eta esatezu Malen bezala, karo. Ez que Malen desberdina da, gainera. Osa, lako jendea ezagutzea zaila da, Eta niri, gustatzen zait pila bat Malen, zatik berdintzaio ze pentsatzen du jendeak hori da, horregatik adin horrekin hola pentsatzea zaila da, ez dago... Osea, berdintzaio, berdintzaio, bera nahi du Joanakin, eta jazta. Eta berdintzaio jendeak pentsatzen du bere buruz. Baina zu pixkatu ala ze, bai, ez?
Pertsonan. Depende. Nik uste zura inerako heldua zala, osea, pentsatzerako orduan ikusten zaizu heldutasun batekin. Ja, Eta horrek bai igual lagundu izu. Bai, azkenean, zen malen hasieran igual zen como muy, zakit, como, mira, osea, pixkat... Bai, baino gero... Hola, como muy... Claro. Baino gero ikusten zaio badula burua, Hori da. osea, badula zentzua, eta ez dela... Pentsatzen duela, sentimendua ditula, claro. Ez dela hor, en plan, sartzen naiz bere etxean, ez Bai. da, alde batean, baino gero ikusten zaio Lili juten denean salbatzea edo, azkenean... Ez que guai dago bai, ze hasiera batean ikusten da malen horrela dela, osea, denbora guztia da horrela, jarraitzen durrela, baina gero daka aldaketa bat. Ikusten zaio, osea, badula burua eta konturatzen dela. Hori da. Osea, importantea denean dela, como, vale, kontuatu naiz. Dakazun outfita, sekuentzia honetan kamiseta koloredun horrekin me flipa. Hau super guai. Hori izan zen, mira, jantzi nun kamiseta hori bakarrik sekuentzia horretan. Ah, bai? Zegenekan hor, pertxeroan, mira, eske esan zuen... Ez dakazula rakorra, ez? Oi, esan duen, eske hau da superpolita, eta jarri bera, jarri. Eta, behin bakarrik jarri nun. Ez que arropak asko egiten du, Pila bat. pertsonaietan. Bai. Osa, ematen du ez, baino... Emiz, leire da, como muy pastel... Hori da, hori arroxa, urdina, nora zer da, beltza... Hori da. Eta horrek asko egiten du, laguntzen du pertsonaiera iristeko ere. Osea, empatizatzeko... Hori da, ikusten zaiz pilan eta zatezu. Jazta. Bai. Horrela. Ah, kaixo. Zer moduz? Leire kapitulo honetan... Bai. Eske gaixua, jendea sartzen ari leirekin gaina. Baina berak... Ze kulpa daka. Leire jo nahi duela zarrara tola, eta gero, hori, printzesa guztiago da, nola, Bai. pasea, zakite? Eta horrek Ni momentu hortan egon triste. Gaina hate total, oza, laguna gehala. A ber, nik uste dela konfliktoago ez nielako esan. Hoi da. Osa, horregati da serri. Ola zarra jo nahizelako, haren ekasiera batean ulertzen du. Hoi da. Baina gero, eske Leirek ez ditu gauzak oso ondo egin ere. Hoi da. Orduan horrek bai. Esan agotik, baina... Batzutan pertsona konfunditzen dira, eta Leire hor konfunditu zen, eta ez da, gertatzen dira gauzak ez, eski, a ber, mesedez. Ezin da beti jarri, eski egin duzak ize, hori da. gauzuk ingozo. Hombre, eta gaina, harenek egiten du, bukaera beste batekin liatzen dela. Hombre. Osea, karo, bai, Leireri burrenka guztia eta harenek ze, Nik ulertzen dut areneren aldetikan horrela jartzea. Ikusten nahu jonen etxan jartzen ze pentsatuko du, osea. Baina, ber, igual pixkat aldatu behar du pentsatzeko modua. Hori, arenen liatzen da beste batekin, eta guantikan ez daki zatikan sartuen bere etxean, hori dut dago txika. Hori da, osea, bera doa beste arekin liatzea horregatik, zehazki. Hola zia egiten goza. Hori da, hori ez da modu. Aurten ikusiagu kapitainen artean konflikto handia. Lehenago ikusten zen itxaso, hola, como muy... Norak emakadere, nora. Bai, eske aldaketa, bitu, nik egin imenarekin barnetikan eta esaten zian. Osea, super gustara gondela denboraldi honetan, egondelako pixkat aparteago, igual bere munduan, eta... Hori da, eta ikusten azkenean berak ere badu, osea, baitxola sentimentuak, eta badula kapazidadea, eta osea... Eske igual norak tapatzen dio, ikusteko kapazidade horri. Itxaso taldekideak gea, ez arerioak. Enaiz zurekin borrokatuko. Eta, bueno, hor konfliktoa izatu dute bai aitak eta Martxelok. Ikusi dugu ze kriston bronka, osea. Neri hori izudait, osea, ez dakit. Hombre, a ber, eske Martxelo beti bai saltza guztitan dago, osea, a ber. Beti sartzen da. Bai, es un métome en todo. Bai, ya te digo, osea, metete total. Eske bera habla da, eske nahi du sartu denean. Eta gero, ametxekin ere bai, izan jon bezala bertxiko. Ja, eske, a ber, guraso batek hori izatea, eske jebia da. Bai. Hori ez da esaten. Eta azkena sinistezu. Hori da, azkena. Osea, ametxek sinisten du, orduan. Gaina, gero, ametxek ere nola sentitzen duen, jendeak ez diola... Ez diola ulertzen edo, baina berak ez ditu gauzak ondo egiten, A ber, nik uste eta adinak asko egiten dula. Adin horretan zabe pixkatela del pavo eta ez dituzu gauzak ondo ikusten. Zuk betxatzez gauzak eta esatezu, hola da, baina eski ez da horrela. Osea, beratu behar da beste alde batetik. Eta gero, bere lagunek ere nola jaten dioten, lagunduko dizugu, ez dakizu eta ez zula nahi. Bueno, eta ez dio Lukari bere izena esaten. Nik uste hori, osea, ez dakit, egiten du bera babesteko. Hori da, bera aita gandik eta lagunen gandik, Eta lagunak ez dulako nahi konturatzea, ez gero hain... Tristea da azkenean, ze, horrela jartzea, ez? Eta azkenean, nire ustez, aurkitzea igual norbait benetan guztan zaizula eta nahi ezula pertsona. Hori da, eta aurkitu du, baina alata guztiz ere, hori da. Baina bera aita azken olakoa da, eski horregatik. Eta gero lagunak ere, igual,
osea, edozein sekretu beti konturatzen dira. Hori da, Si no es bai, por uno, bai. es por otro. Bueno, eta gero, olatzek egiten dion grafitia, barkamena Ja. eskatzeko, zeixala da. Hombre, bere estilora, oso esan Bai, ditu bai, Barkamena romantika eskatzeko. zu estilo. Hori da, Bai. hori dago. Baina Jo. eske nire iruditzen zait, olatz eta gorka dakaten erlazioa, eske dela super moñoño. Moñoñoa, jendeak ez du espero. Hoi da. Igual ez Olatza- dita nora, hasiera batean, esatezu, Hoi da. pixkat Bai. ikusten dela nola Nik jungo adibidez, diala. Nire lagunek esan dute hasieratik esaten dela, boik elkarrekin Bez, jokatuko, ez diketa norak ez, bai. Opa, zemuz. Ondo, eta zeu? Eta bueno, eta ez dita nora daude, a Ja, tope, bai. Osea, Baina, eske, arraroa, zatik, nora super makarra. hori da. Eta biak Bueno, como esti muy- pixkate bai bada, bai, osea, estia pixkat ma... pixkat pasota. Hoi da, pasota, eta beti amakin, ez Bai, dakiz, hori da. eta elkarrekin. Bai, baina polita da bai nora hola Eske, ikustea. noran, zati, erromantikoa ezala ikustea. Eta ez da ere- ezagutu horrela. Hoi da, Orduan ez da orain ezagutzen da eta Orduan, superpolita. Bai, azkenean da bere beste Hori zatia da. ezautzea. Eta estie bai, osea, estie hasiera batean Hoi da. ematen du super itxia, Hoi da. plan, esate ditu Bai, gauza beti ama, batzuk beti eta ama. hori da. Eta Eta beti- gero, bai. osea, pertsona ona da. Hoi da. Eta norari ondo egiten dio horrek. Nik uste behar dula, bai, Bai. pixkat. Eta gaina familiakin nahi pasatzen ari dan momentua Hoi ez da da. oso ona berantzako. Hoi da. Orduan da bere apoioa bezala, ez, bere laguntza. Bai.